Kontuen ganberak biztanleriak eskatzen duen gai bat aztertu du, osasunbideko lehen mailako arretarako sarbidea. Azken 5 urteotan lehen arretan 1.000 milioitik gora gastatu da, gehiena langilerian. 1.400 lagun ari dira lehen arretan, duela 5 urte, baino 12 gehiago. Familia medikuen eta pediatren kopurua jaitsi da pixka bat, erizain eta administraziokoak gehiago dira. Iaz, 5 milioi konsulta egin ziren, familia medikuek eta pediatrek gutxiago egin dituzte, 2 espezialitateetako erizainek ordea gehiago. Nafarroko osasun etxeen antolaketa egokia da, eta medikuen paziente kopurua ere. Kontua da, batetik biztanleria handitu eta zahartu egin dela. Bestetik, kontsultaren bataz besteko denbora luzatu egin da. Beraz, eguneko zita kopurua txikiagoa da. Osasunbideak ahalegin handia egin du lehen mailako arretaren sarbideari eusteko. 61 milioi gastatu ditu kontratazioetan eta 19 aparteko orduetan. Kontua da, hutsunea asko ezin direla bete, mediku faltagatik. Familia medikuntzan erdiak baino ez dira betetzen, pediatrian laurdena betetzen da. Hone guztiak itxaron egunen egoera okertu egin du. Duela 5 urte, hitzorduen 70% 2 egun baina gutxiagoan egiten ziren, porzentajea 60%ra jaitsi da. Dena den, lehen mailako arretaren sarbidearen egoera ezberdina da zona batetik bestera, arazoa funtsean, hirigunetan eta familia medikuntzan dago.